Kaixo guztioi, bideo honetan ikusiko dugu 2003 urteko ekainean agertu zen ariketa bat. Gainontzekin pizkat ezberdina da, nahiko aplikatua delako, baina ez da oso zaila. Esaten digute, borren ereduan, hidrogeno atomoan, daukagula protoi bat erdian eta elektroi bat inguruan biraka. Gainera esaten digute, zein den orbitaren erradioa, ematen digute datua. Eta orduan, esaten digute, elektroi batek segundu bakoitzan zenbat bira emango dituen, baita ere elektroiaren energia potentzial elektrostatikoa eta azkenik energia potentzial osoa edo energia mekanikoa. Gravitate gaia ikusi baduzue, ezaguna egingo zaizue kasu hau, zinetan gorputzat beste baten inguruan biraka dagoen. Gravitatean zegoen indar gravitatorioa, erdira zijoana, kasu honetan oso antzeko, baina indarra, erdira egingo duen indarra, gravitatorio izan beharrean, elektrostatikoa izango da, ezta? Bi karga hauek, zeinu ezberdina daukatenez, indarrak, oso modu zume batean ez eta horrelako indar batera egingo dio. Eta indar hori zuzen ere izango da azelazio normala sortuko duena. Ez gara gehiegi sartuko azaltzen gauza bakoitzan ondi datorren, horretarako, gravitatearen bideoak ikusi aldituzuelako eta horreneko ondo uler daitekelako. Beraz, hasiko gara lehenengo atalarekin. Eskatzen digute zenbat bira ematen dituen segunduko, ezta? Bai, biraketa maiztasuna, F adierazten dena. Biraketa maiztasuna izango da periodoaren alderantzizkoa. Periodoa zenbat segundu behar dituen bira bat emoteko, eta maiztasuna izango da segundu bakoitzan zenbat bira. Beraz, T badaukagu, bat zatite egiten lortuko du gure emaitza. T kalkulatzeko goratzen dugu BPR zati V erabili dezakegula. R izango da erradioa, baina V ez dugu ezagutzen. Beraz, erabili beharko dugu indar elektrostatikoa eta Newtonen bigarren legea kalkulatzeko V abiadura. Gravitatean abiadura orbitala kalkulatzeko mekanismo berdin-berdina. Nola Newtonen bigarren legetik indarra berdin masa biazelazioa. Indar elektrostatikoa, erradiala da. Erdirantz doa. Horregatik jartzen dugu hemen azelazio normala. Indar elektrostatikoaren adierazpena hau da. Azelazio normala horrela garratu daiteke, abiadura karratura zatiarra. Eta baina hau daukagunean, egin dudana da V karratu askatzeko masa bera eraman zatitzen eta R gora eraman biderkatzen. Hau daukagunean, nola hemen azpian daukagu R karratu eta goian R bat joaten da eta beste R bat joaten da. Eta nola V karratu daukagun, hau karratu egiten dugunean, gertzen zaigu KQQ, zati M bider R. Eta hemen datuak sartuta lortuko dugu elektroiaren abiadura. Hasi datuak sartu ditugu hemen, K konstantea, bi karrak hemen, masa, erradioa. Fija zaitezte kargaren balio absolutuak jarri dituala, positiboak eta negatibak ahaztuta, indarraren norabidea eta noranzkoa kontuan hartu dugu, beraz, hemen kargak bakarri jarri behar ditugu bere balio absolutuak, ez ditugu jarri behar positiboa eta negatiboa. Negatiboa jartzen bauzue, zuzenean ikusiko zue erroaren barruan zerbait negatibo ematen dizuela eta hori ezinezkoa da. Hau egiterakoan, hau ematen digu, lortzen dugu, elektroien abiadura orbitala izango dela 2,2 biramar/6 metro segunduko, ikaragarri handia. T periodoa lortzeko, BPR zati V, R berriz erabiltzen dugu orbitaren erradioa, eta lortzen dugu, bira bat emateko baretula 10⁻⁻⁷ segundu, imaginatu. Eta azkenik lortu nahi duguna denez maiztasuna, egin behar dugu bat zati hau eta lortuko dugu F. Esan bezala, bat zati periodoa egiterakoan, lortzen dugu hau. Hau da, segundu batean, elektroi batek emango ditu 6,6 bideramar/5 bira. 1000 bilioi bira inguru emango ditu elektroiak segundu bakar batean. Orain, eskatzen dugute elektroiaren energia potentzial elektrostatikoa kalkulatzea. Eta hemendik aurrera, hasiera batean ariketa igual ezberdina irudi zezakeen horrelako gauzak egiten, baina ja hemendik aurrera energia potentzial elektrostatikoa eta energia mekanikoa izango da aurreko ariketen oso antzekoa. Energia potentziala kalkulatzeko, bera adierazpena erabiltzen dugu, oso erraz, datuak sartzen ditugu, protoiaren karga, elektroiaren karga, eta hien arteko distantzia, eta lortzen dugu energia potentzial hau ematen diguna. Gogoratu, energia potentziala negatiboa dagoenean, horrek esan nahi du nolabait karga hau honekin lotuta dagoela, ez dagoela aske. Beraz, energia negatiboak nolabaiteko lotura adierazten du. Orain kalkulatuko dugu elektroiaren energia osoa edo energia mekanikoa. Eta energia mekanika kalkulatzeko, energia potentziala aurreko atalean lortu dugu, eta energia zinetikoa bera adierazpenetik bat zati bi masa abiadura karratura, masa ematen digu ariketak, abiadura lehen kalkulatu dugu elektroiaren abiadura, beraz izango zen hau karratura egitera, eta hau egiten dugunean, hau lortzen dugu. Fijatzen bazarete, hau da energia potentziala eta hau energia zinetikoa. Gravitatean, ez dakit goratuko zuen, energia orbitala agertzen zenean,
energia orbital esaten genuen gorputz batek besteari biraka ematen zionean zeukan energia mekaniko osoa, bai, hain zuzen ere hemen kalkulatu duguna, justo izaten zen energia potentzialaren erdia, izaten zen bat zati bi g m dider m zati r, izaten zen justo energia mekanikoa, izaten zen energia potentzialaren erdia, eta hemen berriz ere hori gertatzen da.